Kaixo, Bikote, arratsaldeon. Ongi etorri bioi. Arratsaldeon. Bueno, berreuntzen makia entzun duzue, berezia zentzu askotan, Xabierrentzat ere berezia, eta zuentzat ere bai, ezta? Guretzat ere bai, hasi ginean ea 10 saiotara iristen ginen zen gure erronka, eta bueno, berreun da piku ja badaramatzagu, eta egia esan, ez genuen espero, eta bai, egia esan zorioneko hau. Mikel, ez zenuten espero? Hain ibilbide luzea? Ez, egia esan ez genuen espero, zatik, bakizu hemen plazuak izaten dira igual 10 saio, beste 15, urte bete hola, baina 8 urte, 8 denboraldi, erreza zetan da, baina ez genuen espero ez. Hasierak horrela izaten dira, ezta? Nik gogoratzen nahi zuaitz, irratian, Euskadi Irratian elkarrezketa bat egin genizun, herri txiki hasi baino lehen, oraindik ez genekien zertzetorren, eta zuk esan zenuen, proiektu bat hasiko da, eta aurkeztuko dugu, eta uda hartan, froga bat egin zenuen, oinez, zure kasa herri-zerri ibiliko zinela. Bai. Irundik, Iruñara nahi nuen iritsi, oinez, eta entrenatu, baina Elizondon festa ziren, eta hankateatu nintzen eta itxera itzuli. Baina bai, entrenamentua hain nuen, bai. Asmoa bazenuen, Asmoa bazenuen. Haze hasierak, ez? Bai. Goratzaiz, Xabier, utzuko dezu zaten, zuk era aholku bat eman zeniala behin, esan daiteke, Bai, egia, bai, oso aholku hona, ez da? Biok festan, biok juergan, eta Xabierrek, zuaitz, zuk kirole emankizun bat zerbait, beste roi horiek eta zea utzitzazu. Nik esan nion telebistan ez daukala etorkizunik. Zuk kirole esatari izan behar duzu. Bizena joa, Ze ausardia, baina ordu txikitako aholku. Hori joko Nostradamus hemen dugu. Oso ongi. Euskal Telebistako saio kutxunenetakoa zarete. Mikel, sumatzen duzu jendearen, ez dakit gertutasuna, poza? Bai, nik uste tola kaletipak eta inorrek ez du insultatzen da, egitea zen pixkat, hola, postu iken hau, pixkat, danetatik engo ez da, danetatik engo gustatzen zaionak eta gustatzen zaionak, eta, baina egitea zen, naberi da karinua, bai. Hola, bai adindutan da, bai adin gutxikotan da, bai eraguzitako pertsonetan, bai. 200 herri pasa dituzue dagoeneko, asko geratzen dira? Ez di asko gelditzen, zatik Euskal Herrian ezakizen udalerri dauden da, danak, ez dakit, baina bestela asmatu ingo txu herri. Eta auzotan ere ibligara ja. Auzotan oso emaitza honak eman dituzte auzuak bai, hiritako auzua, bai Sanduzelai, bai Loiola Donostin. Diaspora beti hor dago, ez da? Diaspora beste aukera da. Hori beste aukera balitzak, hori da, bai, Benidorm da, Noja eta toki joiten euskaldun pila bai, eta, bueno, hor programa poliak atera dituzkela nik uste. Zuaitz, zein da zure ustez saioaren sekretua? Bueno, uste dut formatua oso ona dela, ez da gurea, baina formatua bera ona dela uste dut, eta bestela, bueno, batez ere herrire itzultzen garela, herritar guztien aurrean elkarrezketa horiek erakusten. Nik uste dut horrek aldatzen duela guztia, bestela elkarrezketa programa litzateke beste edozein bezala, baina uste dut formatoren bigarren parte horrek ematen diola herri programari berezitasun hori, eta gero, bueno, humorea jorratzea, baina errespetuz, batzutan guk ere eutxe ingo dugu, humorearen limiteak hor beti, bueno, hor mugan ibiltzen garelako, baina beti errespetuz. Hoi da, bai. Errespetu bagin joaten ikusten, lehenengo aldinati irikitzea izuela eta errespetuz jokatu ezkio bigarren aldizea irikiko dizuela. Hori da, eta 200 saio hauetan jende asko elkarrezketatu duzue. Bai. Nola aurkitzen dituzue? Pertsona horiek, herrietako. Lantalde bikaina daukau, ez da? Lantalde bat daukau, setarrak bezala diala zorian, ez da? Usa jartzen jote horri jeita, hanse, honen atzatzeu eta, bueno, airi esker bagu pixka eta mai jarria guaz, ez da? Mesa puesta esaten den bezala, eta gure lan egin dugu, baina aurretik lan asko da, eta gero bihaztik. Badakizue, ea kosta egiten den konbentzitzea, errexea den jendeak parte hartu nahi duen, zuaitz? Danetatik omendola, entzuna dakat, bai. Kostatzen dela. Bai, desesko asko ere jaso izan ditugula. Bai herritarnak eta baita herri batzurenak ere. Honea ez etorri, bai, Hau benetako infernu bat, hemen broma ikizin, holako gauza, tarteka entzun izan ditu, baina orokorrian behintzat erantzuna positibo izan da. Nik aldetuko nizuke zuri pagadi, zu azalduko zinateke elkarrezketatu bezala herritxik infernu handin? Ez da pentsatuta. Ni ere. Ateratzen zarete, baina bestaldean ateratzen zarete. Bueno, zuaitz, zure lana izaten da elkarrezketatuen etxean sartu eta dastaketa lana, ez da? Zuk dastaketa lan handiak egiten dituzu? Bai, ez da nabari gehiagi kilotan, baina, bueno, aitortuko izu eta lehenengo denboralditan jartzen ziaten guztia jaten nuela, dena. Gero hartu nintzen telebistan trampak egin daitezkela eta, bueno, edizioa dagonez bat dena jan beharrik etzegoela, baina hasieran dena jaten nuen, bai. Elipsi eta Final Cut eta bakizu, ez da? Arrebatzia badala. Errespetu kontua ere bada, ez da? Jarri dizunari platera garbi ustea, ez? Bai, egia da. Eta, bueno, saiatzen naiz, baina ateratzen duten guztia jango banu, en fin,
ezingo duzun. Bai, ondo alimentatuta, ondo likatuta. Ondo nekatuta. Bai. Eta iristenez, iritsi da 200 saiora, Herri Txiki Infernu Handi saioa, eta pasa ere egin ditu 200ak, eta 200garrena Gizaburuagan izan zen, Xabierrek ere gogoratu du, ikustezagun, nola izan zen 200garren saioaren ospakizuna. Harrigarria da bizitza nola ospatzen duzun. Ez dozu aitzakiri behar bizitza ospatzeko. Aitzakita, aitzaki ondo adizkide, gaur ze urte hurrenadek. Adizkide, bilatu, agendan, favorez, agendan, jaikuan izenien. Zeren urte hurrenadek gaur? Mutiko hau ez da, ezalta, zenteatzen nik esate, pa. A ber, esei lasai eta jarri. Vale, gaurko egunez 1909 urtean, Bayern Munich futbol taldea sortu zen Alemanian. Urte hurrenadek, baina ez da hori. Gaur, Herri Txiki Infernu Handi 200garren programa betetzen dugu, adizkide. 200 programa. 200? 200. Ja, karo. Ja, 200 programa adizkide elkarrekin. Sozio, motza izai. Motza. Jode, oindik ere gogoan daukat lehenengo programa ura goizuetan. Atzo baliz bezala, gogoratzen dut. Bueno, etzarete bat ere aldatu. Ez. Lehenbiziko saio hartatik. Kanak pixka bai ez da? Kanak pixka Berdin gehiago. ikusten zaituztegu, bai? 8 urte pasa dira, 8. 8 urte. Autobus baten elkarre saltu genunetik. Bai, Donostiko, Deibusoitako urdin batien ezautu ginen elkarrekin, ezautzen ginen biztaz igualez, baino, lehenengo kontaktu goixe izan zen, ez da? Eta horrela baki zenuten Herri Txiki egitea. Deitu zegoen jazio zein bergendula, eta ezautu berga, aztelen batien jongo ezautu Honen gabe. autobus batean. Autobus batean, egoki. Hoi da. Gaur egun telebistan 200 saio egitea, Mikel, ez da lorpen makala. Ez, asteroko izan da gaina, gutxi gozatik igual, egunerokoa badakate beste margen bat ez da, baina asteroko izan da, netzat izan da pixkat erronka, erronka ez nekan jarria 200 behar ditut, baina bai pixkat emozionatu jendu, ez da, eta bertigoa ematen du aldi berean. Eta beste 200 sinatuko zenituzkete, zuaitz? Bueno, nun bat edi fakturatu behar data. Beste 200 herri auzo, ez dakit. Baina, gustatzen da ez da? Badaude. Tarteka barre ere egiten dugu, galanki. Mikel, zure momentu batzuk aukeratu ditugu, estropozu batzuk ere izango dira. Gian tartean, auskalo, hemen bildu matxo bat. Nondik ote dator igeldo toponimia. I egonadi geldi, i egonadi geldo, igeldi, igeldo, goazen investigatzera. Galia inbaditzeko gogua sartzen nahi zait, ez dakit? Zuk botak nizakatzen duzu. Dios, hemen prozesu guztia etxien itxen duzu. Itxen. Nahi matxoakin. Ara ikusi, txarreko da polita. Itxen gaina. Kontu txiki kontari. Baina hemen gutxi gora bera, ba... Nik ja. Pipa. Me kago, ez bai kontu. Bai, nik ja honekin hasita. Hola. Burua sartzezu, errezatzezu, eta dirua zenbat eta handigua kendu, buruko mina gehiago kentzeu. Adiós, Bueno, hace momentuak, ez da? Bai, momentu osonak. Momentu gogor xamarrak esan nahi de, bueno, ez da, desgrazikan ez da pasa momentu, toko madera esaten den bezala, baina barra reitzen da, ondo hori pasatzen dugu bai. Bai, eta kutxunena, zure momenturik kutxunena? Kutxunena, hainbeste dia, askotan hola, bezen batien galetu dia zuen, eta sekulazte dizaten hola, baina, bueno, hola, nahi adibidez, 36ko gerrako historiak eta asko gustatzen zaizkit, igual ez da komedia momentua, baina oso interesgarrik iruditzen zaizkit, eta bai, entzuten guztora batan izanak. Historia. Zuaitz, zu Mikelen momenturen batekin, gelditzen zara? Ba, biluztu zanean mutriku zan? Saturaranen, bai. biluztu zanean adibidez. Zoragarria, Oso zoragarria. Hoi izaten dira exigenziaz del guion esaten dan bezala, eta horretik biluzten ez dela, ez da doaineko biluzteaz. Horrekin gerituko nintzateko. Ipurditxu uri ura. Ipurditxu uri ura. Ipurditxuria, bai, ipurditxuri, eta zazpi inanitu. Eta egonda beste momenturen bat sozio non sartu zara? Horrelako momentu bat, ui. Ez da, ipa.
hor behin, nik uste, 8 urtean behin bakarrik ez tabaide izan deula hola pixkatola, eta hor ez izan dela eguberritako programa bat grabatzen aurretik pasatzen izalako, eta zu, ze hostia ez da gizaten, bire ez da, hola ze pixkata, ekipoko parrasko intzuen egia esan. Ni nun sartu zara esateiton, eta beti 8 urte sadara jautzeit horrekin, behin ibai baten erreka baten amuarraina botatzen hasi nintzelako. Importantia, bai. Bai, eske handik maitasuna sortu zen. Nik hortxe, honek esan du publikoki, eta beira, bikote aurkitu zen hon, ez da? Bai, herri txikin. Amuarraiak soltatzen. Amuarraiak ibaian soltatzen. Ez Granadarrekan, ez Granadarrekan, bai goren baizen. Errobi ibaian amuarraina soltatzen, eta behitu, nondo bez? Ona arte. Zoze lortu. Nik egan bi amurraiek ez. Herri txikik ere opari politak, ez oez? Nik gaztak eta lanpera joitxe. Horain zure momentuak ikusiko dugu zoez prestade? Ados. Ea ba. Zoez Gurrutxaga, herri txikin. Trago baten hau dena? Trago baten. Kaixo! Wow! Egunon! Wow, egunon! Wow, zer da? Gelditzeko? Wow, gelditzeko dek. Wow, gelditzeko? Wow, gelditzeko dek. Eta aida, guazin, aurrea. Zapaldut, Kaka? Bai. Hoi deke horrek honik jei. Bai. Txintxin bat ingo dugu. Igual. Gure urte betetze egunagatik. Ja. 23 de noviembre, azarako eta iru. Bueno, oroiteko naiz ni. Itxori, zemat urte da kasuz? Nik. Barri itxen duzu? Zeba? 94. 94? Hilabete falta. Hola. Maritere! Zer, hemen hau, Flauto? korso botateko horti. Eskapu dien ja. Hau seiot dut, Eta? basurda eta martxet. Martxai! Ze momentuak eta zenbat lagun aurkitu dituzuen bidean, zuait asko izan dira, ez? Baina bakarren bat baukazu hola oso presente daukazuna? Lagun Bueno, lehen kulturen esan bat. dugunaz aparte, ez dakit, amono bat, gainera oin dela gutxi joan da, bueno, joan zaigu, 107 urtekin, Añorgako Joakina, eguntan lauzte euskanean elkarrezketatu genuen. Ai, gogoratzen gara, bai. Eta 200. programan, Gizaburuko programan ere, bideo bat bidali zigun, bueno, zorionak emanez, eta argi, oso argi zegoen, eta, bueno, adino hoiekin hori gertatzen da egun batetik bestera, eta duela pare bat astero joan zitzaigun, zenduzan, eta, bueno, hemendik bere familia guztiari ere museo handi bat, esango nuke niretzat bintzat herri txikiko pertsonaia niretzat bera izan dela. Gogoan dugu, bai, denok ere esan Bai, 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 bai.